Uztaiak 7, Marimundukoren ipuin kontaketa izan da Ataungo San Gregorio auzoan kokatzen den Barandiaran museoan. Ikuskizuna bi txandetan egin da urtero bezala, lehena 11etan izan da, eta bigarrena berriz 12:30. Gure katixak ustezun, bakarrik zeokoan, baino... Bai Ataungoak eta baita Goierrikoak ere, aurrek eta gurasoek ez dute inolako hutsik egin, eta Marimunduko bera ere ipuinak kontatzeko prest etorri da. Tartalo, animaliak, lamiak eta beste pertsonaia batzuk izan dira kontaketaren parte. Nik uste umei gustatu zaizkiela ipuiek. Egia da, hasieran bi ipuik kontatzen jugula eta txikinak pixka bat, hasten dela moitzen eta hola, luzexea marritzen zaielako, baina tarten pertsonai berrik agertzen dien, eta puskatzen ditugu pixka bat ipuiek, baize piztu egiten die, arreta berriro jartzen du, eta azkeneko ipuia antzestu dan ez da pertsonaiek agertzen dienez, hor ja danak ja ipuien erabat sartuta sartzen gaitzen die, eta ez, oso ondo, nik uste dut oso ondo gelditu dela. Bueno, zer da zuretzako umei ipuin hauek kontatzea? Netza da gue aurreko egiten zuen lan bati eustea. Gure pertsonaiek eta gure mitologia zabaltzen jarraitzeko modu bat da. Ze bai da liburutan jaso zitula bere garaien Jose Mielek eta herriko beste zenbait jakin dutzuk egin zuela izugarrizko lana, baino liburutan gelditu zien. Eta ez badituk liburu horiek irikitzen, ez badituk kontatzen, hor geldituko die. Eta jarraitu beharra daukeu. Gaina gaur egunen hain mundu globalizatun bizigean hontan, munduko ez da izertzetatik iristen zaizkiguango kontuk eta hemengok ez ditugu ezagutzen. Beraz, gure lana da hauek kontatzen jarraitzea gondorengok ezautzeko. Nondik gatozen jakiteko. Hombre, gustoa gelditzea. Ze lan hau prestatzeako buruko min asko edukitzen die. Eta batzuk, neke batzuk pasatzeitu, dekoraduk prestatu, erropa prestatu, aktorek bilau, ipuiek gidoiak idatzi. Eta gero ikusten dezunen, gurasok eskerrik asko emate izkizula, eta haumeke pozi juten diela, edo parre induela zuk parre ikan aizenunen, edo bildurtu indiela torta azaldu danen, esan, gustoa sentitzen zea. Ja, martxa hartutagoat, izan zan hitzeiten... Izan zan, harri jasotzaia izan zan, oin hitzaldin bat ustez gelditzen zaigula oindik pendiente, baina gu egiesan gu gare zentratuta azkenen, gaueko ibilaldi mitologikoako, gu ja buruean daukeu. Lanak partitu iteitugu eta hemen ikusi dituzuen aktore jendea gare gaueko ibildiri behi da, eta azkeneko ensaiotan, dantza taldearen ensaiatzen, eta hortxe buruelarri sartuta danok. Bueno, mila esker oso dotore joan da gaurkoa hemen eta zorterik honen opa dizuegu baita ibilaldirako ere. Ondo segi. Mila esker zuei, egiten dezuen lanagatik, eskerrik asko. Gentil Baratza elkarteak egun handiari begira jarraitzen du oraindik ere. Uztailaren 13an ospatuko da 8. gau ibilaldi mitologikoa eta hau handi egin nahi dute.